urteetan nik esango nuke asko izan direla, lan bikaina egin du gure Simonek eta izan duen ardura horregatik eskerrak eman nahi dizkiogu. Thank you very, very much. Let's start the show! Zita irribarrez, good morning esanez, Orbiziko aurren aurpegiak ilusioz betez. Haudetalen ezkuntzan, alde batetik bestera, ingelesa ikatziz ez dago dazkan zapera. Haze utzunera, utziko dituzuna, egia da hori. Baina
egiteko.
Algo malas.
Simon. Eta ze agertzen da egun hortan? Argazkiak! Abestiak, sinadura, maila guztietako abestiak, argazkiak, sinadurak. Biotxean bakarrik ez gordetzeko gu, ere? Apal batean, noizean behin eukita, izto bat botatzeko. Bueno, etxean patxaraz agian ikus dezake ezin lasai. Zeuain irakasleon txanda da. Ikasleak... Are you ready for a story? Okay, you have to repeat with me. Today you are the students. Once upon a time, a little boy. Tip tap, tip tap, tip tap, tip tap. A balloon! It's dirty! Tip tap, tip tap, tip tap. Wow! Ooh! A big balloon. Can I have it? No. It's my balloon. Please. Blow it up bigger. Blow it up bigger. No. It's my balloon. Yes. Please. Blow it up bigger. Blow it up. Wow! A super big balloon! Blow it up! Blow it up! Bigger! Blow it up! Please! Blow it up!
justu goizero paseor gizon zoriontxua hartzazu gure mutsua samurra beltzen goxua hauspoetzen segi nahi baitu gure arteko zua gazte garraioan edo eziketan aditza zure fantasomatuko gure zezabitza askatasunez goza Maitia, potzez agurtzen betzu detorrera, nere bihotza pilpila aurkitzen da zu ikustean. Zoriontsu eta maiteekin dantzatuko eta gurrin goxo eta ederrenak. Marruskatza lauariak, dira bihotzez zuretzat eginak. Oinen nahi lukete, antzik ederrena ondirete, zuretzat nere maite polit paregabea, sutagar maitasunez natorkizun eskaintzera. Gorriskata lauarinak, dira bihotzez zuretzat eginak, nere oinen nahi lukete, antzik ederrena ondirete, zuretzat nere maite polit paregabea, sutagar maitasunez natorkizun eskaintzera. Eta irakaslei berriz, irakasle hauei, ez dakit ze esan, hauek, baino, ez dakit, ikusita zuen energia, zuen indar hori, datorkit, hartzeren poema bat bada, eta ikastolen elkarteak goiburutza duena, zagutuko duzue, zueziate horko iturriak. Egunero uru berria darizuen iturriak. Eta egunero hau edenak ur berri presto eharra edango dute. Zuei esker. Eskerrik asko. Eta ez dakit mailalen altziko dudan, Belgikakoa seguru izango da, mailalen austia baino, ai ikasle maistra maixu elkarrekin zenbat pausu zenbat itzal argitazu ai ikasle maistra maixu elkarrekin zenbat pausu gogoratuko naiz usu zuen ondoan lan egitea ze ore eta ze luxu tori bihotzez besankada bat tamarrizko bimuxu ta eskerroneko bimuxu. Eskerrik asko.